Bilbao Bebek Alive jaialdia hasi da eta gure gonbidatuak ere hasi dira. Lehendabizikoak gaurko kasuan eta gainera agertokitik jaitsi berritan Xinoba banda Bizkaitarreko lagunak, zer moduz lagunok? Arratsaldeon, oso ondo. Ontxe bertan jaitsi gara eta izerditan oraindik. Ja, nola hartzen da halako egoera? Kontzertua amaitu orduko, hemen gatuz gu kazetariak, zuek galderak egitera, zuek oraindik izerditzen esan duzun bezalaxe, eta non zaudeten ere ez dakizuela. Bueno, bakigun dagoen, paraje hontan, lehen of the record esan dugun modun, gustora, karrizketa ukitza aukera ona da, pizkat kontzertu hori buruz hitz egiteko eta oso gustora. Zuek Bizkaitarrak, berri zerrikoak zarete, eta zuen izena asko entzun da azken aldian musika jaialdien karteletan, ez dago kartelik, ez dago musika jaialdien kartelik zuen izenik gabe, eta egia da garai batean igual izki txiki modura agertzen zela zuen izena, eta azken urteetan gorun zoazte, eta kartelburu maila horretan ere ikusi genezake zuen izena. Eroso zaudete posizio horretan? Bai, a ber, normalean beti gauz Espainiatik biran, baina, bueno, da hemen, osea, normalean Bebek Alivera etortzen ga publiko moduen. Da, gaur egotea artista moduen, oso posik, da, bueno, da kartelian bebai oso ondo gauz, ze normalien egoten, bueno, oindala urte batzuk egoten ginen txiki zaue, baina ia gabiz karteletan bebai, pizkat handi zauen, da oso posik. Gainera, ibilbide superluzea daukazue, 15 urte dira guztira, musika munduan gutxi gorabehera izango dira 15 urte. 7 disko baituzue, Hori da. El Presente disko atera duzue orainari omenaldi bat eginez, eta ari zareteia urrengo pausura begira, naiz eta orainera begira zaudeten disko honekin, ja fokua jarrita daukazue urrengo zerbait horretan, edo momentuaz nahi duzu gozatu edo? Bengabiz el presente. Hori da, literal. Bai. Baina, bueno, beti da oso zer hor buruan, baina, ontxe bertan, el presente da... Bai. Da bira. Eta atzera begira, iraganera begira, ikusi dut hortik zehar, elkarrizketaren batean aipatu duzuela, zuen hastapenetan, beste Cicatriz edo Riff bezalako taldeen bertsioak egiten hasi zinetela, ez dakit ondo nabilen honekin, uste dut asko aldatu dela zuen estiloa urteen poderioz, ezta? Talde hontan, olako kantak ez dira entzun, entzun dira furgonetan eta entzuten dira, baina bai hasi ginela olako punk rock kantak egiten, danok hasi gara mundu hortan, rock, punk, metal eta gero apurka-apurka, maila edo estilo hontara llegatu gara, estilo hontara llegatu gara, eta, eroso gauden mundu hau ezagutu dugu eta espresiboki, ondo. Horein popero batzuk zarete, poperoak. Hori da, popero batzuk garela. Komplexurik gabe, nire banaiz, Denetarik entzuten dugu furgonetan, Adibidez, oraintxe bertan, gaur bertara bidean Bilborako norantzan edo, ez dakit gaur etorri zareten Bilbora, bidean zer entzun duzue? Ez. Amata urte gonda. Baina entzuten dugu Korn, Dua Lipa, denetarik. Eta metal, pop, rock. Eta bihar gainera, bihar beste bidea luze daukazue, bihar Kruian joko duzuelako Bartzelonan, eta gaur gauean non egingo duzuelo? Hemen Bizkaian jotzen dugu, baina Tudelara goiz loitera, ze Bartzelona egon migara nahiko goiz, eta etxian jo eta Tudelara jun loitera. Nolakoa den rock izarraren bizitza, Pop izarraren bizitza. Barkatu, pop izarraren bizitza, ojo. Noizko koreografiak zuen kontzertuetan? Ja, pop izarrak izateko behar dituzu koreografia batzuk, dantzari batzuk. Ez? Momentuz ez. Eta laster ja, El Presente esan dugu, iragana baita ikusi dugu, iraganeko coverren kontuiekin, eta etorkizunera begira, bira superluzea daukazue aurretik, kontzertuak eskaintzeko data piloa. Zuen kontzertua ikusi ez duen bati, nola salduko zeniokete zuek eskaintzen duzuen agertokian? Labur esan da, Xinobak zer eskaintzen du kontzertuetan? Energia, indarra, eta ez dakiz egia osan, baina... Normalien jendien txuten dago diska eta esaten dago, ondo da, baina igual poperillo. Baina gero ikusten dago zuzenean, eta esaten dago, hostia, que cañero. Rokete osu azkenean. Bai, da orduen, hori, etorri da ikusi eta roka ditzen dugu. Diskan bai dago, pizkat light, baina gero zuzenean, kaina ematen dugu. Eta erromantiko batzuk zarete, zuen letrak entzun besterik ez daude, letrak nolakoak diren, hitzak eta hori dena. Parte xamur hori ere ikusten da kontzertuetan?
rock gogor hortaz gain? Bai, ke kasualiat kantan ikusten da, momentu berezi bat izaten dela, jende asko ikusten dugu momentu hori hola bizitzen duela, eta holako momentuak beba da, zuzenekoetan. Ba, Xinoba, sorte hon, bidean kontzertuekin, bihar Bartzelonan, sorte hon tuteran lo egiten, ea ostatua ondo dagoen, zuen eurira eginda dagoen. Sei ordu, lo ditzeko. Eta ondo joan da, eskerrik asko mutilak. Zeuei, agur. Zure musika